minutu gutxi barru lehen gatzako andramaisak hasiko die, hain zuzen ere, hemen emungo dute pregoia, eta guk ona etorri geha, gure gatzatarrak zer nolako festa edo zer nolako geroa aukiko duten, beraz, goiez ikusten. Kaixo herritar maiteok. Heldu da jaio ospatzeko unea. Iritsi dira gatzako andramaisak. Ospatu ditzagun da, gatzatarrok, betiranik erakutsi dugun errespetu eta bizikidetza oinarri izan da merezi duten bezala. Jane, aurten gaur emundo zu pregoia, zen moduz, nola sentitu zare urduri? Bai, apurba bai. Eta ontsa lagunak ze esan dutue, ondo indozula edo zer? Indotela ondo, esan doztile. Eta, zuia buruan daukotu, datorren urtean zeini pasabihotzezun testigantza edo zer? Bueno, ondion ez dakit oso ondo. Zelan ikusi zuen laguna Jane? Oso ondo. Eta zuk, beste urte baterako animako zera pregoia ematen edo ez? Ez. Ez, zergatik? Ematen ez talako lotza. Dorleta, gatzadako jaiak hasi dire, zelan sumatu zu herria gogotxu edo nola? Nik uste dut baietz ez. Beste herri batzutan igual ospatzen die, ospakizun gehiago da, herri ondixea badie, azkenien hemen gatzaren eguna ferixatxo bat asamendixarak itzen du, baina jai girua bakarrik egoten da, oinez, setiembre hasierako andramaiz honetxan. Eta hasierako aste honetako, abuztu bukara eta setiembre hasierako egun honetxan, entre herrixen pankarta dan hartien margotu, jarri, txukundu, baila, jarri, txosniak, ja pizkat, motoriak berotzen die, eta nik uste dut jentia parte asko hartu dau laguntzen baitxe, orduen nik uste dut jaixetarako jentia gogotxu dagoela bai. Ontxe bertan pregoia ikusi du, eta ja gatzako jaixak hasi die, zein da gaurko plana? Gaur gauen kontzertua da, eta a ze gainera tempore derra daukogu, osea que kontzertuak disfrutauko, a zer duk arte. Nik uste goizer hartingo jakula gaur. Bai. Eta orduan gogotxu. Bai, klaro, 3 egun die urtien eta aprobetxon, bida.
Atzo pregoiarekin hasi eta Gatzako Andremaixak aurrera doaz. Gaurko egunari hasiera emateko puzgarriak egon dira. Non herriko txikienak osatu dute. Gelantan ni bakarrik, zer egin barik, gitarrak ez du egiten soinurik. Aurrean paper zuri bat, berriz ere zuri buruz idazteko. Aber, neskak, hemen zase txirristan ze gustora? Bai. Hau izan da zure gustokoena? Ez, nire gustokoena izan da erdiko. Eta ber, zein bida horretan? Zein bida puzgarri horretan? Bada pelota bat handia eta daude bi kolore berdea eta gorria eta eman behar diozu. Ondo, eta zein izan da zure gustokoena? Hau. Zer gaitik? Dauko txirrista eta... Bueno, zer moduz, gustora zabitzamen puzgarrietan? Bai, Eta atzo zen moduz, gustatu jatun pregoia? bai, Bueno, orduan zein izan da zure puzgarri favorituena? hauxe, Futbolana? bai. Eta ber, zergatik gusteta jatzu hainbeste? Guzteita jatasko futbola eta txutiak botatia be bai asko. Bueno, hemen zabiz, umieta zaintzen eta zer moduz? Bueno, oso ondo, da oso jatorra denak eta oso pozik. Eta zein izan da umiei gehiago gustau jatzen puzgarria? Nik uste gehien bat hau dala ematia kloreita, eta nik uste izan dela gehien gustatzaiena. Puzgarrien ostean, Latuna Bando Txarangak Gatzako kaleak animatzen ari dire, beraz, bueno, goazen eurak entzutera. Arratzaldia heldu da eta gu Gatzagara etorri gara bigantxak ikustera, beraz, bueno, jendia animauta ikusten dugu, espero inorrez harrapatzia, así que, bueno, goazen ikustera. Oiratzean, eguzkizpiak ikusten zeraia da, ta oraingoan, ilargia da nire maitale bakarra, amitskaizuak gauero urrutik endunaia. Urduritasunak
etorri zarela esan duztazu, hemen migantxak ikustera, ze modu? Ondo, bazkaltzen etorri gara, eta hau zezena zeugatzen da ikustera, hementxe, ondo. Eta gero, Baskarira be bai pangosari edo, ez? Ez, gero ez. Ondo, eta zelan ikuste duzue gatzak, animaute edo nola? Bai, nahiko ondo, la verdad. Jai honak, ez? Jai honak. Ondo da bizbigantza, baina hemen dauko Iker Letona, dara bere despedida, ez dagoela gure etorri. A ber, itxera rekorte txikin baina bakarri txikina, Joe, ba, ber, konbentzite duzue kuadrillakoako, zeze? A ber, dano batera, bestuko Iker Letona, urte enor mesedez! Zuek nagusitan gurosue hau itxia edo, ez? Ez. Ba, gustauko jaten, baina nahi xokonen kamioi gian edo ibiltzia, kalian ibiltzia baino. Zuek animatuko zinateke ateratzen ara rekortatzeko zezenak edo ez? Ez, ani bai. Bai? Ostras, nik ez, Eta zu? Ni besta. Bai, gainera ikusi dugu hainbat jende harrapatu daude, zelako beldurra, ez? Bueno, apur bat, baina. 30 urte ostean migantxak bueltatu die gatzagara, zelan sumatu zu errixa? Ba, nik uste jentia posik eta oso posi da bilela, ez dakit niri beldurra apur bat emute guztie, baina, bueno, ondo, nerbixuekin, baina jente gazti animetan da, eguraldi hona itxen dau, txarangiaz, ba, ambiente honeaz. Bergarako txesenak antelatu zue hau dana, ze modu ziko zue azkenien? Oso ondo, atzalde politxe izan da, danetik egon da, jendia korrika, jende geixena bintzet ikustea eta mordua harri maudia, da rekortatzen me jende pila ibili da, golpiape ondia, danetik egon da, politxe izan da. Ondo, beste herrixekin konparauta ikuste duzu gatzaga animaute edo, zer? Bai, badauka etorkizuna gatzaga, badauka. Lehen behukize ban bere indarra eta oin ikusten danez fuerte dator, así que bai, segiduko baldanian egin gau. Zelan ikusten zuen gatzagako hemen ambientie ondo? Atzalde politxe. Bai, jende mordu ikmura du eta nahi gustazatxit. Ondo pasa eta atzale, ambiente politxe zeuen, txarangik indata, bai. Espero una enuna año askoz atzalde harro. Ospakizunetan murgilduta egon da gero, ja tripa betetzeko momentua heldu da, beraz gure gatzatarrak etorri die pilotalekura afaltzera, beraz, bueno, goi ez ikusten zer moduz. Faixa preparatzen ari zarete eta, bueno, zenbat kilo haragi itxen sukalatzen ari zarete, edo zenbat? Ba, ez dauketi dut. Berrogeta magost inguru hortik izango da. Eta noiz hasita zarete hau itxen zenbat denbora más o menos tardako zue? Ba, saltzak eta itxen hasi gitzen onjala egun pare bat, eta ontxe ja dana erdi prestatuta, apur bat parrilla eta jarri eta serviru eta saldu. Zelan afarixa, ona da? Afarixa primerakue, oso ona. Bai, elegante, aurten portau die gaztie. Bai, bueno, amendik entzun duk urtez urte mejoratzen dagoela pila bat, zuen ustez be bai? Claro, urtik hoxe erakusten dutzu ez, esperientzia hartzen zabitz eta, bueno, gero eta hobeto.
Zuretako be bai. Bildur pixkoa bazeuen, gaztiek ondo ingote zuten eroez, baina nik uste kategorian egin dabela. Bai, osea, errelebua pasau idabe, bai, ez gaztien. Oso ondo, bai. Neskak, goxoa dugu afaria? Bai. Zuek zein nahiago duzue, hau jando zuena o makarroiako beste gauza bat? Ba, ez dakit. Bisak dasunak. Eta bakitzu ezako zue postrerako? Ez dakit. Ez dakit, baina nik ikusi dut hortik brownies. Gustata jatzue? Bai. Zuri? Urtero goten da brownie, helaua eta... Bueno, neska, gustau jatzue afarixa? Bai, ona zauen. Bai, bastante ona zauen. Bai, oso ba. Pasain urtekua hobeto edo aurten zan superau? Aurtengo hobeto, eska aurreko urteko txuletia zezera apur bat erretak. Eta? Bai. Bueno, gaur aldatu da, bengo urten aldatin da, ipine da bi hamburguesak. Eta hamburguesak onak edo nola? Bueno, nahiko ondo, bai, ondo. Gero kontzertua emango dugu. Gainera zue baia tripa beteta, osea, hartuko zue... Baina, bueno, oraindik daukagu asterik, Kirola pizka bat egiteko eta ja... Dena guztia erretzeko moduan. Zelan zaben aparixa ona? Oso ona, ondo gertauta eta nahikoa janari. Eta ardaua bebai ona? Ardaua gutxitxo, igual, bueno, txampain pizkat eta oso eta oine pizkat... Ja, neurriak hartu jau. Ondo, eta bueno, beste urtiekin konparauta, zera, goxuaua, txarraua, nola, edo janari xabeti ondo. Bueno, urtean mejoratzen doia gauzia, Ondo, eta hemen digero ze plan daukotzue? Hemen geho ustot dantzia da hola, eta bueno, dantzaldi batzukin, ja gero, lasai etxera. Ja, faldo duzu, ona zauen afarixa? Bai. Bai. Zube bai. Bai. Andra Maixak aurrera doaz eta gaur Leizatako herriko plazan herri kirol erakusketa izaten ari da, beraz, guazen ikusten zein irabazten dauen. Eta behorren aurka ibilko dana. Aizkan, behorren aurka ibilko dana. Esan zen izkian guztiak azten. Zenbat gezur zure abotik. Zareko argazki bakoitzan zure itzala sentitzen dut. Oroitzapen guztiak lotan zaitela esaten dut, aitortzen dut. Galdu dutela zanaia, zure esaldi guztiek. Ez zuretan da bilenak, ez dakilako sentitzen. Ez zuretan da bilenak, ez zuretan da bilenak. Zure daño guztiak atzin uzten. Milak ezur nire atzetik. Gaueko kolore bakoitzan antzeman dut. Zure itxura du norbait albotik. Amez gaizto baten moduan bueltak azu. Urzabiltzan erekin galdu dutela zanaia. Zure esaldi guztiek. Ez zuretan da bilenak. Ez dakilako sentitzen. Ez zuretan da bilenak. Ez zuretan da bilenak. Esan zen izkian guztiak azten. Zerik gaudera! Zenbat gezur zure abotik. Gauzaren amailegez? Zareko argazki bakoitzen zure itzala sentitzen dut. Oroitzen
Oroitzapen guztiak lotan, berdin zaitela esaten dut, aitortzen dut. Galdu dutela zanaia, zure esaldi guztiek, ez zuretan da bilenak, ez dakilako sentitzen, ez zuretan da bilenak, ez zuretan da bilenak, esan zen izkian guztiak azten, zenbat ez duzue agotik. Venga, aratze gertatu! Zenbat ez duzue agotik. Zortzi eta berriro txikak! Sareko argazki bakoitzan, zure itzala sentitzen dut. Oroitzapen guztiak lotan, berdin zaitela esaten dut, aitortzen dut. Galdu dutela zanaia. Bueno, Mai eta Lierni hemen ibilizari harriak jasotzen eta bueno, zelan ikusi zuen burua? Bueno, gehia esan ondo, jendeak asko lagundu du, kiston hainbete politazion da, guzti bilegea, gehia esan. Ondo guztua, hori, Maik esan duna, kiston ambientia, jendea piat animatzezun da oso guztua ibilegea. Bai, orduan, bueno, lehen gara, bueltatzeko moduen. Hoi da, bai, osea, deitze behu, dude gabe etorreko gea. Hori da, hurren urteako prest. Herri kirolen ostean, zeukein zeujan bazkaria izan dute herriko plazan Gatzagarrak, eta horren ostean, bazkaloste musikatua ere izan dute Sex Pistols eta Trabuko Bat taldearen eskur. Non zauden galdetzen dit, noiz nahi zure izena, mila aldiz oiukatuz, noiz nahi egutegiko horriak aurpegiratu dit. Zenbat gau pasatu dudan itzarrik, zuet zauden. Goizero irrifarra. Dorletako amaren egunean Otxandixotik Gatzagara oinez etorten die zenbait otxandioar eta Gatzagarre berriz ongi etorrixa itxetzie, saldaberua eta pintxotxo pare bat eskainiz. Gainera asko bertan geratzen die bazkaitzen eta hola Andra Maixak borobiltzen dituzte. Kartzela bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo estera, laztu eta dap-tap, elkarriekin dap-tap, airean goa.
Bueno, hemen ikustutugu deskantzetan, Dorleta Santutegiko kanpoaldien, zelan fanda birie? Bidie, nahiko horrez. Bataran batzuntzako abutxuen neketxue, baina, bueno, hori igoera aukidugun hor bolatoki, bueno, Kampo Santu parea jo, bataran batzuk esan haue berriro ez da zela engainauko. Otxandixotik gatzara etorteko, apura prepauta ibilibida, o zauze ininbida horretik ero, ez? Ez, hor gehien bere urtiek agintzen du apurtxu bat. Zenbat eta nausio apurtxu benek agarraz, nik ez hau etorteko. Gaur goxien lanburu apuru bat, ero zer da huri apurtxo bat egon da, behi ostantzien ibileko egun ona. Freskotxo da, ondo. Zenbatarretan duzue, handikona? Paradatxoekin barik ero normalin izeten diezo ordu bitxerdi pasautxo. Bueno, guk beratzi ere jota urten du da 11:30 ero 12:00 ingize aliango da. Familien, hau egun berezie da, aiten aldetik, asko guztetan jakon egune da, eta hori transmitutu dozku anitan niren ebeari, eta aldanean hori, goizetik itzartan gara, da Otxandizotik 8:00 urten, plazatik eta gatzara. Eta gero hemen bazkaldu eta egun pasa. Nik beti entzundot antzinean Otxandizokoek egun honetan gatzara etorten zirela, gatz bilez, gatzalen preziatu esalako, eta gero Otxandizon errementarik egoten ziren, da ordean interkambio bat egote zen, ez? Guk urdin emon eta gatza hartu. Baina gero, hori ez da, baina hori tradizin hori heldu indotzegu, baina gero hemen bazkaldu eta hemengo jentie bintzet, ezagutzen dutzezu, gero ni pelotarien da nera gatzako frontoian behorre askotan holgau dugu, Otxandizokoak, igual gatzakoak bai, eta egun polite da. Goizero irrifarra ahoan, nekea eta negarra alboan. Beti urtero bezala, salda bat, saldie, darendako izaten da, baina Otxandixotarrak eskertu itxen dabe, oinez etorri eskero eta gaurko igualdixakin, elegante. Eta hori, jartzetzau salda eta ogi pusketa bat, eta eskertzen daue, eta gero pintxo batzuk jartzen du. Zuk nirekin datak, nik zurekin datak, kolosala izango da. Aldote nien etorten naz, gainera da oitzuri Otxandizon, jentie etorteko, Gatakuak zelakoa die, zelako arreria itxen dabe? Ondo, oso ona. Beti egon da, arrera oso ona Otxandioko jentiai. Bai. Posik, oso posik. Alboan, egunak mendea.